Y epale lagunok hemen gaude bueltan Hearts of Iron iru Alemaniako kanpainarekin. Eta bueno, pizka eta aurrera jolasteko naiz, jolasten eta, bueno, ikusiko duzuen ez nabarituko duzue ezerdintasunak. Ala nola Dinamarka konkistatu dut, anexionatu dut, eta gero Txekoslovakia konkistatu nahi nuen. Baina aliatuek erditik sartu ziren guzti hauek, Italiare sartu zen erditik, eta, bueno, ikusten duzen esun gaia zatitxo bat kendu zion. Eta orain gure bandan dago. Eta bueno, ez dakit goratzen duzuen, baina neukan nure plana zen, bueno, hemeneko zonalde txo konkistatzea. Baina, Txekoslovakia konkistatu ostean, topa prestatzen egin txela, aliatuek gerra deklaratu ziguten. Ez dugu ez da konkistatu Polonia bez, beraz momentuz hori utxiko dugu, ez dugu zer ikutuko Polonia. Aurrerago baliteke erabiltzea, eta bueno, pizkat taktikak aldatu behar ditugu. Italia eta Frantzia abitu, Italia konkistatu ez da. Bale, Italia momentuz irabazten ari da Frantziari, hori ondo dago. Ikusten duzuen ez gerra zibila ez da maitu, bale, harrapatu nahu sorpresa hutsan, urte bat lehenago gertatu delako. Ea Italiarrek dekoten ideia magnifiko hau pizkat Gran Bretainaren zonalde hau konkistatzea ondo egongo litzateke elako. Eta men egiten du isla hau italiana. Igual goreko egiten du diet, ez dakit. Hau ez dut anexionatu, Albania ez dut anexionatu Italiarrak. Kuke orainik ezin dugu anexionatu Austria, bale, putada bat da. Bihatxerun da atpiztak eta ez dut guztia... Ez dakit noiz izango dudan, it's at least, oza... Ez dakit. Nago Espainia nazionalista gure alde datorren, Yugoslavia, Turkia eta Brasil momentuz, eta, bueno, oraingo taktika aldatu behar izan dut. Hemen ez dukot iatlopak beraz, hemenik ez dute asko jiputuko, baizik eta zaituko ez Holanda eta Belgika anexionatzen, eta gero mendik atakatuz. Eta marinarekin apoiatu, pizkanaka, hasi naiz paratxuteak egiten, hemen izateko, ditugu gazkin batzuk paratxuteak bidaltzeko. Currently... Teorian, zer dira, bombarderoak? Zer euskan egun air unit? Non daude? Non daude hauek? Nahi gati. Dimena. Izango ditugu bidaltzeko aerotransportatu batzuk, pizkat. Eta ea zelan aurra ikusten duzuen ezin ez pizkat hemendik irabazten. Japonia dago hemendik kriston indarra irabazten, joderkeu. Entonces matila lortu dituen. Hemendik dabil Txina konkistatze. Txina komunista gure aldera etorri da, ere, bueno, Japoniak hori eragin du. Dago hemen pilo bat konkistatzen, ea ere hemendik sartzen den Frantziaren kontra, eta holan orain ikusteo konkistatuko du, eta gero ziurazki Frantziaren kontra ere sartuko da, Frantziaren zonalde guzteo konkistatuz, eta hori ondo etorriko zaigu. Ia esateko bere konkistatzean egongo litzateke hemen daude portuguesak, baina ez dakit zeo zer egingo duten edo ez. I don't have idea, any idea. Belgikaren kontra sartzen garen espero dut, bueno, ez dekot etlopak beraz, ez dut asko zango. Eta, bueno, pizkata aurrera joango gara, pizkanaka hau da egoera, dekogun egoera, beraz, ea zelan doien, momentuz ondo. Flota batia ia kompleto mantzakatu digute, baina, bueno, ikusiko da nola amaitzen den guzti hau. Eta, ona aurrera ingo duzu, Mementus. Vale, zer gehiago hartu da, vale, bueno, momentuz ez dut, bueno, begia esateko, hemendik desplegatuko ditut, baina ez teko interes berezirik, tropa hauek hemen desplegatzea, baina, bueno, a ver, produkzioa, vale,
Eta erakutsuko duzu, eta hemen hazin ez egiten misien silo bat, fabrikak ikusten dudan ez egin dira, ez hemen daude egiten, fabrikak ere. Bueno, ematen duena eta zutore batzuk ere jarri nahiz egitera, ez dugu manpower, ez dugu soldaduzkarik errekrutatzeko tropa berriak, beraz, ea zela nahi. Bat, bi, eta hiru. Ea zela nahi egiten dugu hori, ontuz ondo du hau. Ea noiz egiteko diren hauek bi, 10ean 5etan. Vale. Primeran, hemen momentuz gelditua dugu aurrerapena. Zein dugulako haien kontra egin, ikusten duzun ez ditut iaia topik eta ez dut haien kontra egiten, bale, karri ditut hemengo, hemen erabili ditudan tropa gehienak, ona, hemen dik jartzeko eta desplegatzeko eta bar. Ez ditut ikusten non dauden oraintxe bertan, hande motle jarri ditudan, hau da, ezin edu gero aurrera golduko, Horrarte fungo dira. Horrarte... Bai, etortik desplegatuko ditugu, zeren eta hemenik. Frantxaren kontra egiteko, marginon. Italia... Boaia, Italia erabazten doa. Arritzen nau. Arritu, bueno, pez. Baina posten nau, irabazten joatea. Italiak Frantxaren kontra. Aldugu momentuan lagunduko diegu, ondo etorriko segurako haiei laguntzea. Eta ondo doa, hemen beti bi, lau begi izan behar dituzu hor beti jarrita, bestela, Nuclear Research primeran, venga. Piskat aurrera egingo dugu, hori ere dugu iaia irabazita. Hemen da biltzate piskat fastidiatzen. Kapatu ditugu. Eradutzen dugu piskat hor fastidiatzen. Haien egazkinak. Primeran. Vale. Hauek aurrera egingo dute eta beste lurralde bat kenduta. Edo hori beti datorkigu ondo. Lurraldeak kentzea. Ostia, dituzten hemen. Matxekoak ikusten ditut direla, beraz, ez nahiz asko larrituko bez. Ziputeko brutal. Bueno, suerte solo euskagun zera kastako bat hor laguntzeko baina menantea behar ditugu bera primera a ver berrotan ordutan burrukatu dezakete erliz eta amabian guardiko osea, eta batetan, vale stop ona Salto de barruan, vale, eta mendik invasion primera harik eta lehen eltzen diren holan, mendik atrako ditugu marinelak infanteria momentuz jarriko ditugu hauekin bakarri, bueno, berdin du. Altzen diren. Primeran hauek aurrera egingo dute. Aurrera egingo dute eta alduko dira. Nahi dutenean. Dira, amalauan. Bale, momentuz ondo doa dana. Kontrolatzea, igual pizkat gehiago egingo dut, nahikotxo aldatu denez panorama guzti hau. Igual 20 minutu baino pizkat gehiago egingo dut, lan hau izango da laude, laugarren saioa. Baita mendizartu dira holandarrak. Ez nago bat ere larrituta, momentuz, produkzioa.
Hau bolan, hor, hau hemendik, handik, aratona, gauza prestatzen, jartzen, egiten, paratxuteak, hau eta joder, udar dira arte, ez ditugu paratxuterik. Ea dena ondo doan eta ateral ditugun. Importantea dela guztia ondo ateratzea, noski. Hauek trikutora joango dira. Errez gainera. Hauek zenbatetan aldute, hau eta 2 ordutan. Galtzen direra marinarak, eta ja, akau haiekin. Sartu, epa. Lortzen duten lurreratzea. Vale, primeran lurreratu dira. Onarte ingo dugu bat edo 3. Jo, eta baina irabazi dugu, benetan. Hauek itzuli dezatela jada. Eta hauek berriz. Primeran lurreratu gara. Hori ondo, hauek ez, baina, eta ja batuko ditugu, hemen ditugun estropak, hor, hobeago izango dugu. Lurreratu gara, beraz primeran, Holandaren atxaldetik. Ondo da, taktika guztia. Momentuz ezin gara inoiz ez esan hori pentsatuta buruat irabazi, osea, irabazteko oportunitateak eunak direla, hori uste dugunean, usteria pikutara joaten delako, normalean. Baina momentuz ondo doa, 8 ordutan atakatu dezakete, beraz hemen badaude atakatzen, jipoitzen egurra emoten hor, jotak irabazi arte. Usten duzuen ez ezin dute zer egin Holandarra gure kontra, ez duekote zer eginik. Hor gaude, jota fuego, gure tropak, gure lurreko tropak hor daude ere. Bestela atzerara eman alditugu beste itxasuntxera ezin moduko asko egin, morala nahiko jipoituta dugu. Buah, agur. Bueno, momentuz ondo doa Dinamarkaren inbasioa, Italia Frantziari irabazten doa, harritzen nau, benetan harritzen nauela. Hemen dira horor tropa batzuekin Frantzia mehatxuka. Gara hemen ditugu transporte gehiago. Eta bak atxera doazte, argi eta garbi. Ona, guztiak. Vale, primeran. Bekorrera egiten dute, hauek ere hor daude jipoitzen, hauek hemen ere jipoitzen. Zeran doazte hauek, zergatik ez dute. Ez dekote suministroik. Egia da. Kaka. Ia hemen joaten nire itxasontxeak eta suministratu aldiegu flota tekin hartuko ditugu. Hobeago izango dira. Moituko ditugu. Itxen, ezin dut egin abiazioarekin, hobeto dengo litzateke supli. Primeran, hori da. Lau, acept. Eta zaratik ez doazte. Prestatzen egongo dira, ez dakit. Badute. Bauna, 3 eta beste guztiak Amsterdamera, hor, zuzen alik eta lehen Amsterdam hartzeko.
Ze maravilla, suministroak ere bidali ahal izatea airetik, Vale, primera, beste lurralde bat hartuta. Zandoa, Netherland, momentu zero. Gutxienezea gure anexionatu edo gure bandora ekartzen dugun. Holan gero Belgikarekin egingo dugu, eta gero ja Frantziaren kontra jota fuego. Espainiako gerra zibila hor dabil, kilikolo, momentuz nazionalistek irabazten duten. Diplomazia... Turkia hortik dabil, Brasil ere pizkat urbiltzen doa, nazionalista Espainia ere, eta Jugoslavia ere. Egia esateko Espainia gure bandora erakartzen badugu, gerra zibila baitzen dutenean, behingoz, bota goiltzatelak hor guda zibilarekin gora bera. Horregatik guda zibila amaitu arte ez diete gure taldera gonbidatuko, ez duelako merezi. A ber, zelan duian guzti hau... Patapin, patapan... We have won, primeran... Eta goikiru, on... Bai, arte berdin dago. Guztia konkistatu behar dugunez. Guztian zubez momentuz guztia ondo doa. Nire planak, hasierako planak zen konkistatza eta gero hau, baina, bueno, sorpresa honekin, gutxenez saiatuko gara alik eta lehen Britania hondia desustatzen, Kanada eta Estatu Bateren kontra joanteko, eta behin ja hiru potentzia hauek erditik kenduta, Errusiarrek geratuko lirateke, Polonia, Errusia. Errusiarrek izango lirateke urrengo potentzia, baina, bueno, printzipioz, Britania hondia ja kenduta erditik, Britania hondia eta Frantzia kenduta erditik, ja askatasun gehiago izango dugu. Benetan, askatasu nahiko handia. Abito, mendido. Vale, primeran, ordoazte. Pizkanaka aurrera. Pitxinka. Mendik irabazten goaz, hori ondo dator. A ver... oraindik momentuz... ole eta ole. Primeran. Zuek itxuli hona, momentuz. Ea besteran arrapatzen diogu, besteran konkistaruta, ja, gotxo gotxo dugu. Argita garbi mando hau matxakatuko dugu. Nahiko argi uste du dagoela bando hori ez duela... Ezin duela zer egin, baina, bueno, bada nordaki zer gerta daiteken edo zein momentutan. Vale, suministro gabe geratu dira, beraz, ona, zuki. Claro, suministro gabe geratzea ditu eskatbera egitea. Bira artean, zuek ona. Ona. Air supply. A volver ahora. Venga, primeran. Un damai produzioz, ez dela kantitate batere txarra. Benetan, batere txarra. Un damai oso zenbaki polita da. Hor paragaiztak erditik, gainera. Ea lortzen ditugun jada. Vale, badaude berriz hauek. Iaia... momentu hori egon beharko nez hauei suministroak ematen, baina, bueno, kapitala okupatuta eta, bueno, zonalde guzteo konkistatzen badute, merezi izango dute. Merezi asko. Momentu honetan... Hau konkistatzen lortzen badut... Hauek atxera dazteraz hauek ona. Hauek konkistatzen duten... Horre egongo da, Nahiko berdintxu amaituko dugu, jafuan.
Vale, primeran, beraz Amsterdam konkistatuko dugu. Venga, gukaldu gura. Kago enri hau. Kago ondo doala. Berzueko den, momentuz. Produkzioa. Aldatu da. Primeran. Ondago eta lau. Danimarka, osea, Danimarka, Norvegia. Vale. Guaz, pizkanaka, bitartean Italia zelan doa. Italia irabazten doa Frantziari, arritzen dau. Berzertago bidaltzen egazkinak eta tropa batzuk ziurazki. Eta mendik ez duka zer momentuz, eta mendik fitxak mugitzen. Bueno, nahi kotxo, hemendik Frantzia jipoitzen ari dio, osea, jotak edabil hor, beraz ondo. Guk hemendik, Japonia dabil hor ere nagusitzen, posten nau. Aliatuek ere laguntzen hemendik tropak dituzte prest ere, nik atakatzen dudanean haiek atakatzeko. Bai Hungria, bai Austria. Momentuz zaituko gara hemen pizkat mantentzen. A ver. Entonces guzti hau ondo doa. Keldu dira ona, bat gutxienez, bueno, helduko dira besteak eta gero ja honantz mugituko ditugu. Okei. Vale, hemen heldu dira hauek justo jipoitzera, baina ez dute lortuke, zuren edo, japonez, nacionalist China, primeran, bat, bi, hiru, eta lau, eta hauek kapital berrira, basikoki, eta ditugu air supply. Momentuz, ez ditut horraino momentuko gaztinak, momentuz, asko fidatzen, loi horretaz. Bueno. Hemen jazin dira berriz. Vale, beraz gutxik pizkanaka, hau ebiren kontra egingo dute. Vale, ondo doa. Igual zei honetan Holanda konkistatzen dugu eta hor usten dugu. Here we have one, primeran. Hor mantenduko gara. Vale, listo. Hemen ja jiputzen gaude. Hoek aurrera ingo dute, aldutenean. Vale, primeran. Hau zelan doazte. Eta hor bi. En kontra. Atzekoen en kontra egin bezala. Eta listo. Ja, Amsterdam behin konkistatuta, printzipioz, supliak Amsterdametik etorri beharko lirateke. Ez belda naiz txarto erratzen edo ezer. Uste dut gutxienez, Amsterdametik heldu beharko zirela. Uste dut, ez nago oso ziur bez. Arzelan doan guzti hau. Boga mariniela. Vale, horra eltzen dira, we have one, primeran, atzera egingo dute. Venga, zelan doa Dinamarka, ja galtzen da zida, ja dekote laro eta sortzi. Zatuko gara arek eta lehen egiten. Vale, horrek konkistatuta, hau ere matxakatuta, hauek horrela doazte. Holandaren konkista benetan ondo joaten ari da. Benetan oso ondo. Ez dira, gaina Britania Handia bez ez da asko sartzen momentuz, aurrera gehiago sartuko da. Baina, bueno, horrek demora emango digu Britania Handia konkistatzeko. Zer egiten du flota portugues hau? Ez ditut ulertzen portuguesak. Portuguesak dira, berdin dago. Guralde daude, igual ez zorrotzen dut ikustea. We have one, primeran, dira bazten daude. Venga. One, primeran, guzti aurrera.
Venga, eta zuek orain, ona. Hori da. Venga, Holanda josten ari dela pixkanaka. Orduan orain gauza da... Eldu dezatela, bale. Zuek onarte. Eta zuek hor arte hori da. Eta jakutze gara zonalde hori konkistatu izango dut. Eta gero bera bidali tropak. Ea anexionatzen dugun Holanda eta Belgika. Martamalau, taka. Tak hau momentu zoran deko gunez, hor utziko dugu. Produzio oso potentea dugu. Hau jitsiko dugu ez dugulako aipatear. Hori da. Venga, ba. Ondo doa guzti hau. Ondo doa. Eta igual hau usteko gara jaltzen ari zaigu. Eta usteko, bueno, ea zen ondoan Espainia. Eta igual urrengo saioan ja Holanda anexionatuta izango dut. Ondo iruditzen bazaizue, Holanda amaituko dut anexionatzen. Eta behin anexionatzen bukatzen, ja itzuliko gara. Eta holan Belgikaren anexioarekin jarraituko gara. Jarraituko dugu hobeto esan da, baina bueno. Vale. Hau, ona. Horra. Venga. Principios, estaran dentro ez dut lortu dituztela supliak, beraz, primera. We have one, nun, vale. Venga, orduan berriz kapital hartuko dugu. Pizkat aguantatuko dute. 2 minutu gehiago eta ja moztuko dut nahikotxo guaz. Ustut berroi minutuko saio bat darama da, hola, lasai, baina bueno. Venga, primera. Baina bueno, nik dakit zuek gustuko duzuela. Igual pizkat pesatu egingo da hor batean berroi minutuko saio bat, baina bueno, Holanda lehen anexioa izango da, eraz, primera. A ver, diplomazia, ordu astorendik, Holandesak uste dut ez dekotila kolonialik Afrikan, ez da? Ez. Ez, vale, primera. Venga, pixkanaka. Pichinka. Pizka batez mutzo, anima zaitez laguntzo. Espainetan euskara pizka batez mutzo. Hagoen kontra hori da, ez dute txaritear. Zakotea flota. Bueno. Zinte burrukatu, badakit. Epa, joaten naizela. Eta, bai, utziko dut, ja nahiko goazelako. Hemendik utziko dut, nik amaituko dut anexionatzen, eta hurrengo saioan ja, Holanda anexionatuta izango dugu. Eta, bueno, espero zuen guztoko izatea, guztoko izango duzue, badakizu zein behar duzuen, eta esterik gabe lagunok, hurrengo arte, aio!